Guztio dakizue ituinin zer den, ez? Maribilen galdetu duen bezala, norbaitek ez daki zer den ituinin? Bueno, ba, Europako lankidetza proiektuen sarea da. Dagoeneko 10 urte bete ditu, aurreko astea justo, maiatzaren 7an. Eta ba, badira, uzet, 300.000 irakasle erregistratuta daudena, plataforma. Irakasleen iritziz, gehiengoaren iritziz, bueno, oso esperientzia eraginkorra eta aberasgarria suertatu zaie, parte hartzea olako proiektutan. Eta hiru alderdi on edo ikusten dizkiote olako lanari, ez? Alde batetik, malgutasun oso egiten da lana, nahi duten gaia, demoralizazioa, baliabidea, nahi duten hizkuntza egin dezakete edo garatu ditzakete proiektua. Bigarrenik, metodologia eraldatzailetan lanean hasteko nolabait aukera polita ematen du, lan proiektuetan ba, probatzen hasteko, teknologia digitala gustatzen juteko, eta pixkanaka, ba, uren praktika hobetzen juteko. Eta azkenik, biziki, baloratzen dutena da, egiten da lana jasotzen duen rekonozimentua eta ikusgarritasuna. Bai, familien aldetik eta bai, komunitate osoaren aldetik. Bueno, agure erkidugan, aspaldi, ja, badabiltza, bai irakaslea eta irakasle mordoska lanian, proiektu hauetan. Eta gaur, pentsatu dugu, ba, zuei aurkeztea, ordezkari bi, ordezkari oso potentea gainera. Bero noan Maite, zuen bezala, eta Joserra. Pilak eskarmento handikoa dira, 6 urte damakite proiektotan, azizirenetik ezin izan dute utzi, urtero idea proiektua garatzen, eta sari ugari ere jaso dituzte. Hain zuzen ere, datorren astea Madrilen jasoko dute sari nazionala iaz egindako proiektu bana. Bueno, esan biak ingresiko irakaslea direla, Maitek azkeneko 5 urtetan Birjen de la Guía ikastetxean ibili da, eta urtero proiektuak egin ditu. 2011an bere proiektua News Magazine saritua izan zen, eta iazko proiektua gero kontatuko dugu, Book is Book for You proiektuak ere izan du saria. Eskatu diegu, batez ere, bueno, kontatzeko, erakusteko jarduera desberdina, xumetatik hasita, ekintza puntualetatik, gaborotako ekintzetatik hasita, eta proiektu oso batean. Joserrak, hasiera batean, Zorroz Goizti eskolan garatu zituen proiektua, 2010an eta 2011an ere sarituta izan ziren, Europa saria jaso zituzten, eta iaz, Eurorecycling proiektuagatik ere, saritu da izan. Bueno, ez zabar da, urduri zabar daudela, bideo batzuk ekarri ditugulako eta nola interneta ba, makal zabar da bilen, hotel paraje eder honetan, ba, zenba bideo ezingo ditugu ikusi. Tartu urduri daude, aber nola saldu hori. Hori barkatuko diguzue, baina, bueno, ezkertu bat dugu euren alegina honea tortzeko eta hainbeste jenden aurrean, eta pizka asaltzeko adore hori izan dut. Azkenik, kontsi, ba, bukaeran asalduko dizkigu zenbat kontsi bertzera bat zuzue koordinadorea dara, ba, zenbat referentzi eta zenbat datu mango dizkigu ituinien proiektu nien. Eta zer baina lehen, mila esker barri gure. Zure da hitza, Maite.